azkar iritsi da Eibarko jokalariaren inguru horretara. Ondo itxidio bidea, korner aterako du. Barrura egin behar da. Kontrola barrura egin behar da, atzelari aurretikan pasatu behar da. Berra atzelari ezer egin. Gorputza sartu, gurutzatu egin behar da. Edo penalti edo... Bai. Beste korner bat, Eibarrentzat. Manix zutik, atera dute lehenengo zutoinean urrundu du Sansek. Alboko sake aterako du berriro Manix Mandiolaren taldeak. Raul Gañanek aterako du. 5 minutu eta luzapena partida bukatzeko. Txiki Lombraña, Raul Gañan. Txominek moztu du bere erdirak eta Lanzarote. Hor da Lantza, ondo kendu dio, eta gero falta Lantzak. Hori txartela. Eta aurreko batean aipatu zenuen, 10 txartel. 10, hori txartela. Talde honetan, Eibarren txartel gehien ikusi duen jokalaria Lanzarote da. 10 ikusi ditu. Bigarrena Lombraña, 9, baina Txiki Lombrañak txartela ikustea normalagoa da. Normalean zelai erdian, baloiak moztu eta bar bere lana hori delako. Eta orain honetan barkatu egin dio txartela, Lanzari. Nero ustetan, bai. Iarra eta Albistegi, Realeko zelai erdiko bi jokalari gazte. Borroka, gaur, elkarrekin. Hortxe, berriro biak, azkenean Iarrak Gaztainagarekin jokatu du. Arkaitz, galdu egin du baloia. Altuna, Balin, Albistegi, Balin, Kijera, Vincent, baloia zapaldu. Amengo berdina, utzi, buelta ematen. Sanse berreskuratu du, azkenean Kijerak sartu du hanka. Baloi txarra. Altunak ikututak, Altunari iritsi zaio area barruan Altuna. Vincenek erdiratu egin du. Sanse kurrundu oraindik erasoan Eibar, azkenean galdu egin dute eta kontraso azkarrean orain Txomin. Txisparekin, abiadurarekin kanpora bota du Eibarrek, alboko saketerako du Sansek. Baloia Iarranentza bitartean hor ikusi dugu Orbegozoren errematea. Ez du erazorik izan azkenean atezaina baloi hori harrapatzeko. Berriro Eibar, erasoan jokatu nahian, Kaskon. Pasea txarra izan da, berarentzat berriro baloia ikutu eta korrika egiteko esaten zion Vinceni. Ez dakiz ergindu Manisek, Joseba, iskuta binda. Bai, asko ari da sufritzen, azken asperen honetan. Orain momentuz, eseria da. 2 minutu. Partio kaskarra, Bai. Partio kaskarra. Minutu eta luzapena partida bukatzeko momentuz lehenengo postuan jarraituko du Eibarrek. Horrela bukatzen bada Sansek 8. postutik 5. postura ingo du puntutxo honekin. Berdinduta dagoelako Osasuna Promesas eta Lemoarekin eta puntu bakar batera duelako Logroñez. Baina hauek oraindik jokatu egin behar dute. Morgado, atera du Morgadok. Orbegozok ikutu, Txiki Lombrañak moztu, Raul Gañan. Baloia zapaldu, Gañanek. Nahastu eginda, eta azkenean epaiak falta dirazi du. Eta Marrazainak epaiak txistu eta jota gero, banderatxo altxatu. Hor, bera nahastu da. Urra hundietan sartu. Eta, bueno, espero zuena baino gehiago atera du bere taldearen zat, Lanzarotek aterako du falta. Minutu oso garrantzitsuak. Gero, ia buelta emateko ez da demorarik geratuko. 30 segundu, 80 betetzeko Lanzarotek aterako du falta Eibarrentzat. Oso itxi aukera eta Albistegik errematea gutxigatik kanpora hortxe izan du Ales Albistegik gola sartzeko aukera. Baloi ona. Nik ustean de baloi ona baino gehiago errematea ona. Baloia bera zentorren benetan erremate egitea oso zaila da hor. Baloi hori
altuago, bide berdinean, baina gorago, buruz, asko zerrezagoa da, ez? Baina alata guzti zer hori izan. Hortxe izan du, Bai. Ibarre esaten dugu, izango zuela horrelako bat faltetan eta kornerretan eta bar, hortxe izan du gola sartzeko partida irabazteko aukera liderrak. 3 minutu luzatuko dituzte. Horixe geratzen zaio gaurko neurketari. Gainan, Lombraina, Morgado, Iarra. Morgado berriro pasatzen utzi du. Albotik aterako du Sansek. Eta Lantza ura hundietan sartu da. Belarrondoko eman dio, baloi hartu du, epaileak Errealaren alde esan du. Horrela ikusten ditu txartela mutillonek. Txiki Lombraina. Baloi zaila. Kijeraren zat, honek ikutu, baina kanpora, alboko sake aterako du Sansek. Luzapeneko lehenengo minutua joan zaigu, beste bi geratzen dira. Utxean, Eibar eta Sanse Ipuruan hauentzako 9 jardunaldi geratuko dira 2 minutu barru. Iarra orain beste aldean azaldu da mutrikuarra, baloia kanpora, alboko sake aterako du Sansek. Eta begira, atxeden aldian, Iruñean Osasunabek huts, Real Unionek bat. Irabazten ari dira irundarrak. Kaskon. Lantza. Baloia ezkerrera, ondo moztu du Gaztainagak. Partido ona egiten ari da. Atzak alde horretan. Moztu eta baloia atera. Atera. Bai. Ogain aterako du. Baina ondo, eta lehenengo aldia hor eskuiko atzelaria arkaitzen bizkarra tapatzera juten dena, berriro mustuz baloia, partido ona egiten ari da. Bostetan hasi dira, hor ikusi duzu beste emaitza bat, gaurko emaitza. Atletik eta Peña Esporren artekoa utxean atxeden aldian, jaurtik eta arriskutsua aldaratzea, azkenean berak hartu du Xabier Iruretak. Eta garesti gola ez hemen bakarrik, Real Unionen momentuz bat sartu dira bazten ari da, utxean dira Atleti B eta Peña Espor, 6etan hasiko da Lemoa eta Mirandesen artekoa. Real Unionek aurrera pauso handia emango ere, irabaziko balu, orain 47 ditu. Eta laugarren da sailkapenean, Orbegozo. Hau ez da bukatu oraindik Ipuruan, segundu gutxi geratzen dira. Txomin, azken erasoa izan daiteke baloi ona, huts egin du Balinek, baloia kornerrera. Luzapeneko 3. minutua ia bete da, orantxe bete da, kornerra eta partida bukatu egingo da, Manis Mandiola Juanan. Bukatu ala esaten. Lertu beharrean, sufritzen, arpegi aldatu zaio. Garaipena nahi du, baina hori ikusita bukatzeko. Txominek eman dio beste puntu bat, ez? Bizitasun gehiago, eta batez ere sakontasun gehiago eman dio beri Sansen jokoari. Alata guztiz ere, partio gaizkar ikusten ari. Kornerra, atera du Sansek baloia gora, Xabier Iruretak hartu du, eta hortxe bukatu da. Utxean, puntu banaketa, puntutxo bat bakoitzarentzat, golik ez. Joanan, esan eta esan aritu gara, desente gehiago espero genuen. Bai. Espero genuen partidu hobea ikustea, espero genuen gehiago jokatzea. Eibarren aldetikan, espero genuen, azkeneko partidu ikusi genuen amezo, Osasuna Promesa zen aurka iruditzait ondo jokatu zuela, garaipen ona lortu zuela. Gaur bide horretatik pentsatzen genuen jungo zela partidua. Eta Sansegatik ondikita gehiago, ez? Sanseren arazoa izan da nik uste teknikoa, ez? Izan da baloiak utz asko egin dituela eta pase ustela asko bota duela eta horrek pixka bat partidua kaskarrera junda, ez? Eta azkenean nik uste partidu kaskarra ikusi. Eta Joseba, zurekin dagoen jokalari horrek izan du aukera horre, azken unean gola sartzeko. Alaxe da bai, azken asperenean sekulako aukera eduki du Alex Albistegik, baina ezin. Etzen urrutik gola ez da, Alex? Azkenengo minutuan izan dut hor, falta hortan. Ez nun porteri ikusten, ze baloia biratzen egon, nahi izan duten izan da ikutu, portero bat despistatzeko, baina kanpora junda oso gutxi bat da, pena, baina, posi gaude egin dugu lanarekin. Gaurkoa partida zaila izan da, nahiko motela ere bai, Realari freskotasuna falta izan zaio, eta zuei beti azken asperenean edukitzen duzuen puntu hori, baina puntua balekotzat ez da? Bai, hemen, taldoren aurka, korrik asko egin behar da, ez, beraiek, baloia asko ikutzen dute, erdi kanpoan asko mugitzen dira, orduan guk korrik asko egin dugu,
Eta igual horregatik izan da, azkenengo minututan ez deule